esan nahi konentzeki, lehenengo multinazional eta banku handitzako enpresei, bakiula euren interesatik bakarrik itxeitzuela, itxeitzuen movimentu danak, eta ondorizoz, juteko hemendik pikuta, herrixan onurako ez diala eta ez ditzula nahi. Hemen garbi da hola herrien erantzun ezein den, da gauden garaietan gaudela eta bestelare arpeile zuritzen ez dela asmauko eta gure aurrin topako dela ez dela pentsako arpeira parreitea. Eko penagarria iruditzen zaidala, ona etortzea Bilbora, hori, gu nola suntxitu edo pentsatzea. Lametik, hemen ez dugula nahi. Herri honek argela gutxi dagoela gaur Bilbon. Troikaren neurriak eta orokorrean kapitalismoaren kontra argeta garbi dagoela. Eta, bueno, lan ditezela eta zetezela etxuli. Betirako. Batez be urkuiui, latzeko ja bengoan prakagoa gatzia multinazionalen aurrian eta jartzeko bai Euskal Herrixan erabakitze eskubidean alde eta bai herritxarren benetan ekonomizia herritxarren dako eraikitzean alde.